Egunon guztioi, mila esker, ona urreratu zareten guztioi. Ona urreratzearen eta besteak beste gaur gurekin partaide izatearen Ramon de la Sota eta bere zerabi gobernu taldea ehun urte horiek konpartitzeko eta aurrera eramateko. Eskerrak oro bat Sabino Arana Fundazioari eta Juan Maria Tutxa buruari eta dizkideari aukeran jarri duelako bilgune hau konmemorazio edo ospakizun hau aurrera eraman ahal izateko. Gracias a todos por venir, gracias a todos por participar en esta jornada que yo creo que es imprescindible en la historia del país, como imprescindible es efectivamente la acción que durante 2 años, que probablemente fueron cortos cronológicamente, pero como diría aquel otro, largos en hechos, largos en realizaciones, tuvieron como protagonistas pues a el nacionalismo vasco y yo diría que en general a la propia sociedad vasca, incluso por encima de la propia Vizcaya. Quiero hacer una mención especial a los familiares de Ramón de la Sota que hoy nos acompañan, porque en definitiva ellos atestiguan la pervivencia y la duración en el tiempo de una familia que tanto ha aportado al ser, al haber y al estar de este país y especialmente del territorio histórico de Vizcaya. Aspaldikoa eta eraberean urreko kezka izan dut beti Sota Ramón de la Sota zenaren lana. Bizkaiko Foru Aldundian, jakina denez, 1917. Urtean, agintaritza lortu zuenetik hainbat eta hainbat ekimen, hainbat eta hainbat realitatea bultzatu eta gauzatu baizitzuen. Dena den, nik beti ikusi izan dut, Sotaren programa, abertzaletasunetik baino, euskalduntasunetik egindako aldaketa eta iraulia, iraultza. Hain zuzen ere, herrian bertan, herri horrengan, unertan abian zegoen prozeso bati musin egin gabe, aurrera pidea eta bultzada eman zizkiona. Mintzaldi eta diskurso ura ardatz hartuta, egun ari gara jardunaldi honetan, orduko ura nola mamitu zen, hori azaltzen eta gizarteratzen. Izan ere, ikuspegi askotatik zo egin dakioke testu horri, eta nire aurretik mintzo direnek, hala egin dute, modu berean, jardungo dut nik neronek. Ustez, hori bai, gaur hemen esaten ari garena, ez dela besterik esan ziteken oro horretatik zati bat baino. Ekin diezaiodan beraz gaiari eta irakur dezadan labur bada ere, Sotak euskara eta euskal kulturari esan zuena mintzaldi hartan, eta gero nola gauzatu zen esandako hori. Lehen azaldu den moduan, euskara lehenetzitako gaia izan zen Sotaren gobernorako, o gobernuarentzat, barkatu. Hay en el País Vasco un movimiento que cuenta con las simpatías de todos los vascos. Me refiero a la labor que ciertos eruditos realizan para conservar y propagar el euskera. Nosotros, desde esta corporación, debemos ayudar y ayudaremos dicho movimiento con todos los medios morales y materiales que estén a nuestro alcance. Ahalpaldi honetara, testutxu honetara biltzen da hitz gutxitan, mezu borobila eta esanguratsua. Hainbatez, Sotak eta bere gobernuak, abertzaletasunaren barruan jokatzeko agiantzak egiten baditu ere, egoki azpimarratzen du, besteak beste, euskararen aldekotasun hori euskaldun guztiona dela. Bakotxaren
pentsamoldearen gainetikoa. Eta hortxe dago, behar bada, sotaren aldundiak gerora egingo duen euskararen mesederako edo egingo dituen mesederako ahaleginen lehen esan nahia. Alegia, euskarak gizartean izan behar duen presentzia azpimarratzea eta hori islatzea modu egoki batez. Labur zurrean izateko, euskara bera erakundetzea, instituzionalizatzea. Lan horretan hasia zen herria eta helburu ezinbestekoa hortik zetorren, euskararena eta euskarari bermatzeko bere erakunde propio eta berezkoak. Eta erakunditze horrek bazituen, bestalde, tankera, eite desberdinetako adierazbideak. Sotak, bere erranaldian, gorago aipatutikat, luze zabal kezkatzen da hezkuntzaz eta agerian uzten du sekulako kontraesanak badirela eskolak erabiltzen duen pedagogiaren eta Bizkaiko lurraldean dagoen egoera linguistikoaren artean. Irakurria izan da, eta berriro ere aipatuko dut, baina ikuspegi linguistiko batetik. Todos sabéis que en la parte rural hay una masa muy importante de población que no conoce el castellano, que habla simplemente el euskera. A esta juventud se le enseñan las primeras letras en castellano y resulta que como no entienden lo que se les enseña, salen de las escuelas sin saber leer y escribir. Es decir, han perdido el tiempo. Es preciso que a esta parte de la población se le enseñe en euskera. Hori horrela esan da, badirudi euskara tresna, euskara lanabesa dela. Baina nire ustez, sotaren programan, eta gero nun kokatzen den hori ere esango dut, zerbait gehiago badago. Ez dago bakar bakarrik euskeraren bidez gaztelania erakustea, ez bada euskera bera ere erakutsi ahal izatea, eta euskararen bidez euskaraz ere alfabetatzea. Gerokoan, gure artean, ainoiko bihurtu den hori aurreratuz eta aintzinatuz. Horra hor, bestea beste, bigarren gakoa, bigarren eustazpia. Hau da, euskara erakundetzea bai, baina erakundetze hori jakituria utzetik harago joan behar da. Egunerokotasunean txertatu behar da, onuragarri izan dadin euskaldunentzat markatu. Hortan, euskaldunei euskaraz irakusten eta irakasten, hizkuntza prozesuan euskararen bidez garatuz, beti ere, jakina, gaztelania eta bestelako kulturak bazter utzi gabe. Horretarako sortu ziren, geroago zerbait komentatuko dut horri buruz, auzo eskolak edo ikastolak, izena ikastola da, nahiz da gero eskola nolabait orokortu den. Horretarako idatzi ziren testu liburuak euskaraz. Horretarako zer esanik ez, pedagogia berri baten aurrean jarri nahi izan zen hezkuntzaren sistema. Auzo ikastola, auzo eskola horien gomutak, seguru nago, oraindik orain hemen gaudenon artean egongo direla. Batez ere, adinekoetan, adin gehiago gaur egunean geratuko dira gutxi batzuk, ezagutu zituztenak orduko auzo ikastolak bere osotasunean. Guk ezagutu genuena beste gauza bat izan zen, Eskola Nazional bihurtuta eta jakina, erral saletuta, hala gogoratzen zuen Andoni Ortuzar, berak esaten zuenean, besteak beste, Enkarterrietan, beraiek urte luzetan, euskararen presentzia esaren aurrean izan zuten auzo ikastolaren lotura edo auzo ikastolaren goiburua mailan jarrita, paretan jarrita ikastola, auzo ikastola, Diputazioaren edo Bizkaiko Aldundiaren auzoko ikastola. Nolaia nahi ere, nik esango neuke auzo ikastola horrek bazuela beste helburu bat, pedagogia berritzaile horren barruan. Bertatik, bertara irakaskuntza
egitea. Ikastola horiek, auzo ikastola horiek ez ziren egin kaleko giro hortan, baserri giro hortan baino. Kasurik gehienetan auzotaz, auzolanaz, auzolanaren bidez egin ziren eta bertako herritarrek eta baserritarrek egin zuten. Bai, batzutan lurra jarri eta bai gehienetan auzolana jarri euren eskuekin eta euren ahalbidekin hoiek eskola hoiek euren ondorengoentzat umientzat izan behar ziren eskola hoiek eraikiz eta jarriz. Ze esanik ez, horrek eskatu zuen irakaslegoaren ikuspegitik ere formazio berezia, euskara bera barruratuta eta sotak horri ere ekin zion. Uz dezagun alabaina gertaera hori eta joan gaitezen denbora aurrera baitoa, euskararen nundik norakoak zehaztea, batik bat sotaren gobernuaren egitekoak garatzera, euskarari dagokionez foru aldundiaren barruan. Bi puntu azpimarratuko ditut. Lehena, euskararen erabilera gai ofizialetan. Bigarrena, euskara bera doitzea, gaitzea, eguneratzea, halako erabileretan erabilia izan zedin. Bibiotan erakutsi zuen sotaren gobernuak modernotasun handia, ordurarteko ez ezaguna zena. Bestea beste, euskararekiko lehen da behin egin zuelako de facto, ez dut ezagutzen ia maila berean, maila juridikoan ofizialtasuna ezarri zen, baina de facto ezarriz alako ofizialtasun zera bat. Zabal bat Bizkaiko aldundia, aldundi osoa hartzen zuela. Sotak diskurtso hori irakurri eta handik 10 egunera hartu zuen lehenengo erabakia izan zen itzultzaile bat izendatzea, hain zuzen ere Juan Luis Biziola funtzionarioa, diputaziotik ateatzen ziren zirkularrak udaletxetara, euskaraz ere joan zitezen. Honekin batera ere, bestelako neurriak hartu zituen. Neurri esanguratsuak, neurri nik esango nuke oso funtsezkoak, euskararen ikusgarritasuna bermatzeko foru aldundiaren barnean, ez bakarri gobernuan, ez bada herritarrekiko harremanetan. Hala nola, 1917 urteko abuztuaren 30ean, zer erabaki zuen? Horregaitik erabaki dut, diputazio etxiaren hiru oin edo pisuetan egon daitela bakotxean ordenantza euskaldun bat, eta berez eregina izango da zertan edo hartan bertora datorren euskaldunari lagundu Beronek egin arte diputaziora dakarren arazoa. Beraz, hor badago borondate ezin argiagoa erakusteko euskara bera batetik herritarrekiko harremanetan eta bestetik barne erabileretan bibiotan behar beharrezkoa dela eta gainera hori gauzatzeko asmo sendoa dagoela. Jakina, euskara une hartan nik esango nuke berbizkunde garai hasieran bizi zela, hor ziren alde batetik Sabino Arana, bestetik Azkue, ze esanik ez Elizalde Eguzkitza eta abar, euskara bere burua egokitzen ari zen 20. Mende hartan beharrezko zituen funtzio berri hoietara egokitu ahal izateko eta bideratu ahal izateko. Eta jakina, horretarako behartzen jendea ere trebatu. Biziolari enkargoa eman zionean gobernuak oso argi utzi zuen zer nahi zuen komunikazio errastearen aldetik eta euskararen ikusgarritasunaren aldetik. Guztiak, diputazioaren barruan, ez zituen aldeko. Errege saleak,
eta sozialistak, esate bateako, ba, kontra izan ziren hasieratik bertatik. Baina lana hasi eta bere alakoan, baditugu testigantza batzuk, lana nola egin, ez nola nahi, ez edozein modutan, ez bada modu linguistiko, juridiko egoki baten bidez. Horra hor, esate bateako, Biziolak esaten zuena, bere lana nola egiten zuen. Quien someramente conozca el euskera se dará cuenta inmediatamente de las dificultades que lleva consigo toda traducción. El euskera y el castellano son dos idiomas de estructura completamente distinta, con giros y modismos que en nada se parecen. Requiere, por tanto, además del conocimiento de ambos idiomas, sobre todo el euskera, puesto que en cuanto al castellano hay buenos diccionarios, un hábito prolongado de traducción para no incurrir en el feo pecado de cubrir el castellano con ropaje euskérico, destruyendo completamente la idiosincrasia del euskera. Gaur egun, ziur nago, edo zein itzultzailek sinatuko lukela testu hau. Honetan ere, nik esango nuke, Sotaren gobernuak bat egiten duela 19. mendetik zetorren besteari batetik, eta hain zuzen ere, hain justu ere, aita Juan Antonio Uriarte Fraile Frantzisko tarra, ba, Bizkaiko batzar nagusitako testuak euskeratu zituenarena. Lan beraz eskerga. Euskaraz emateko egunerokotasunean Foru Aldundiaren barruan sortzen ziren hainbat eta hainbat agiri eta dokumentu. Hori ere Sotaren gobernuaren programan zegoen. Erakundetze, esan dut lehen, eta erakundetze horri buruz hitz egin behar dut orain. Jakina, seguru nago, erakundetze hitza aipatzen dudanean, bata izango litzateke Eusko Ikaskuntza, bere alakoan etorri zena, Oñatiko Kongresua, eta gero, hortik etorri zen Euskaltzaindia, urte bete geroago, udatorren urtean, egun urte ezpai ditugu beteko. Betetzen hasiko gara, jakina, horrek holan soka luzea emango digu beste urte betez ospakizunetan ibiltzeko. Baina Sotaren gobernua eta horretan aitzindaria izan zen. Baziren Euskal Herrian proiektu asko akademia sortzeko, beharrezkoa zirenak eta abar leku askotatik eta abar Okondoko zer hori gure Perreruak eta Artiñanok eta abar. Bi diputatu hortxe dituzuenetatik hortxe, bi diputatu, Landaburu eta Elgezabalek, 1918. urteko urtarrilaren 25. proposamena egin zuten gerora Euskaltzaindia izango zenaren aurrekari gisa. Lehenen, bidea atondu behar, beragandik ondo ibilteko eta bera zuzen erabilteko. Biarraineko notinen baskun bat, aldia batak besteari aztertu eta aldan ondoen erabagiteko. Utzuneak bete, hitzen ikurpena eta ezaugarria tinkotu idazkera bat jarri. Izkilgiak bata behesetzi barik eta alkar gehitu eta aberastuta baino oro batu. Idaztiak bildu eta azkenez, izkera garbi, makez bako jakintza lanetarako egoki eta erabilkorra Eusko Herrien gaigarria emonda gizku. Onartua izan zen eta begira zernolako ideia zegoen tartean. Ez bakarrik Bizkaia, ez bada gerora, Oñatiko Kongresuan lortu etzana, hemen ere aipatzen zen. Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarraren diputazio eta parantzeko Euskaldunen ordezkarien keriz eta babespean irazten da baskunde bat. Beraz, lurraldetasuna hasieratik bertatik Sotaren gobernuaren ikusmoldean euskarari dagokionez. Izenak, kuriositatea izango dituzue, zer nolako proposamenak? Ba, jarten dira oraindik, hiru punto, Lagun, Lande, Kampion, Azkue, Agirre, Arrandiaga, Justinza, Etxalar, Elizalde, Olabide,
Belaustegi Goitia, Basabe, Euskaltzale Baskunako bat, Eguzkitza, Lopen Mendizabal, Urkixo Julio, Agerrei Iruñakoa, eta Baionako, Eskualdunaren ordezkari bat. Jaun horrek gertuko dabe Baskunden araudia. Beraz, hori ere Sotaren gobernuaren programa edo egitarau horren barruan. Bileren maiztasuna, hileroko da, erakundetzea. Eta gero, ba, hortik etorri izan, proposamen horri beste, nola baiteko, zamolde edo beste giro bat emanez, Oñatiko kongresuan, Oñatiko batzarraren aldetik. Beraz, Sotaren egitasmoa euskararen ikuspegitik oso argi ikusten da, ez bakarrik kanpo eta barne herritarrekiko eta barne erabileraren ikuspegitik, ezpada euskara bera eta euskal kultura esparru hori erakundetzeko garaian. Nire testuaren hasieran agertzen zen eta agertzen da gaztelaniaz el euskera y la cultura, gero bestean agertzen da euskara eta euskal hizkuntza. Bueno, kulturaz zerbait esango dut, garrantzitsua delako. Bueno, nik uste gaur bizi dugun azpiegitura kulturala, museoa, orkestak eta barba, garai horretatik datozela eta Sotako horretan gehienetan parte izan zuela Sotaren gobernuak. Baina nahi dut azpimarratu bat, oso garrantzitsua sortu zena eta izan zen Junta de Instrucción Pública de la Diputación de Bizkaia. 1917 urteko abenduaren 5ean eta gero garatu zena. Helburuak batzuk zituen, helburu garrantzitsuak, baina begira hau. Igualmente será de la incumbencia de esta Junta no solo procurar la conservación de la lengua vasca, sino también hacerlo poniendo en práctica para conseguirlo los medios que estime más apropiados, que esta lengua se vigorice y su conocimiento y su uso se extienda por toda Vizcaya, sin desatender por eso, no obstante, la enseñanza de la lengua castellana. Jakina, Junta sortu zen, batzorderi sortu zen, baina nortzuk osatu zuten batzorde hori. Sotaren gobernuak inguruan zuen euskaltzale, aditu, jakintzu, hoiek guztiak hartu zituen, deitu zituen eta tarte eta kide egin zituen. Rotaetxe, Landaburu de la Torre Urrengoetxea, Ibarra, Tierra, Garai, Elgezabal eta Egileor, diputatuak, eta gero nola ez, Eduardo de Landeta, Ebaristo Guztintza Kirigino, Juan Bautista Eguzkitza, Federico Belaustegi Goitia, eta gero Alfredo Azagal. Beraz, ekipo oso bat. Une hartan, Euskal Gintzaren barruan Bizkaian, buru belarriari zena eta esanguratzu gertatzen zena. Bueno, nik uste hoiek guztiak eta bukatzeko edo bukatze aldera erakusten dutela Sotaren programa, zer nolako programa zen. Oro hartzailea jakina, baina oro hartzailea egiteko modukoak eta egintzutena bi urte soil hoietan aurrera eraman zena. Lehendakaria aitortzen zuen berak bere testua eta hala itzulia izan zen, eta hori da lehendakaria, benetako lehendakaria. Eta benetako lehendakariak, eta nik esango nuke, sekulako berrikuntzak berak eta bere gobernuak ekarri zituztenak non eta euskara eta euskal kulturaren esparruan. Euskararen sailean Sotak eta bere gobernuak proposatu ez ezik, bururatu ere egin zituzten hainbat errealitate. Erakundetze horretatik abiatuta. Euskal Hizkuntza, Euskaltzaindia eta abar. Erakundetze horrek parkatu euskararen aldetik ekarri zuen besteak beste, nik esango nuke eta hala definituko nuke, Euskal Herrian inoiz izan dugun lehen programa edo egitarau soziolinguistikoa. Plangintza jakin batetik abiatu ziren, zer nahi zuten helburua jarrita eta helburu hoietarako baliabidea jarri zituzten, pertsona baliabideak, bestelako baliabideak, ekonomikoak eta bestelakoak, zertarako euskara eta euskal kultura bultzatzeko eta batez ere, nik esango nuke,
egituratzeko. Eta hitz hori badirudi sarri askotan galdu egiten dela, ez guztiz garrantzitsua. Ez da bakarrik diru laguntzak ematea, ez bada egituratzea. Eta egituratu egin zuten orduko munduara, orduko, zera hori, errealitate ura, euren gobernu lanaren bidez. Jakina, sotaren bultzada nabarmena da errealitate kultural batzuetan, esan dugun. Baina, nik esango nuke, erakundetze horrek helburu argi zeukala. Eta zein zen helburu hori? Helburu hori zen, nire ustez, bermatzea euskarari eta euskal kulturari esparru jakin bat, esparru egonkor bat, herriaren nortasuna aurrera garatu alizateko euskaratik eta euskal kulturatik ere. Eta bukatuko dut, ez dakit denbora nola nabilen. Bukatuko dut eta argi esango dizuet, gaurko nire parte hartze honekin sor bat kitatu nahi dudala. Sor bat daukat, familiako sorrak, eta dira izaten onenak. Sorra nire izeko izan zen Aurora Badiola Arroita. Ura izan baitzen Ausoi Kastolako maistra, euskarazko froga egin zuena, euskarazko azterketa pasatu zuena, por cierto, Don Domingo de Iturraren idazkaria. Eta jakina, gerra ostean, ba, Gorriak eta Bost pasatu behar izan zituena, beste pekaturik ez zeukala, ba hoxe, Ausoi Kastola baten maestra izatea baino. Eta hori kitatuta, nik uste bi aipamen egin behar ditudala, batez ere zuek ikus dezazuen, zer nolako giroa zegoen, sotak, Larrazabal irakasleak aipatu du, nolabait, kanpoko giroa, nik barne giro kulturala aipatuko dut. Bi aipamen egin goi. Lehenengoa da, Jose de Orueta, bilbotarra, historiarala, memoriaz duen bilbaino, idatzi zuena, eta aldez aurretik, ia hogei urte aurrerago, idatzi zuena euskaltzaindiari buruz. Lejos estábamos nosotros, 1880 urtean, de sospechar dos cosas. Primero, que aquella academia del cura, hola deitzen zioten, llegaría a ser más tarde la Academia Oficial de la Lengua Vasca, bajo la dirección o presidencia de él mismo. Y segundo, que aquellos trabajos y esfuerzos de entonces le habían de valer no solo el gran aprecio y reconocimiento de todos los vascongados, sino también el de miembro de la Academia de la Lengua Española. Exótico agua, behar bada, y parraletik datorkigun mesua. Ian Etxepare aldudeko mirikua, prosista ezaguna, 1920 urtean, bidaia egin zuen Bilbora. Euskaltzaindia eratu berri hori ezagutzea, berak espaitzuen ezagutzen, iparraldeko mundu hartan bizizelako. Bidaia luzea egin zuen, aldudetik Bilbora iristeko, eta Bilbon zea aurkitu zuen, berak kontatzen digu. Hau bakarrik nerabilan ene baitan. Ez nuela ordu hartio ikusi Euskal Herrian alako hiri ingurunerik. Niun ez hainbertze lantegi, niun alako eskulanik, niun ere ez lurraren erraietan daigun mendeari doakon baita espadako agorik. Obren araberako argiak bazituzketela hango gizonek, nindagon atzeginekin. Adimenduz, ala jakitatez, eskualerriko hiri lehena behar zen izan Bilbo. Aldudeko misu. Juan Samba, gure zean Jan Etxepare, idazlea, asko ikustea. Eta honela kontatzen du berak. Hainbertzenarekin, ate bat idekitzen da eta agertzen zaut, eskua zabalik eta irria Espainetan, gizon gazte larri eder bat, larri gulertu iparraldeko esan nahian, eh? Agur eta agur, elgarren berri galde, ni gero berehala enemezua eta jartzen gira adiskide sahar batzu bezala, biak gure arbasuen mintzaian mintzo, ene atzegina. Ogoita lau ordu baizituen Bilboan nintzala, eta aditurik ez nuen oraino, eskuara hitz bakar bat. Beraz,
eta hala eta guztiz ere zer nolako ondorio atera zuen berak. Bilbaotik jin nintzan gibelerat egun hartan berean. Elektrika ari ezin hautsizko bat bezala luturik jarraikitzen zitzautala urrundu arau, urrundu arabera. Beraz, loturik, maitemindurik geratu zen gure iparraldeko Benafarra orduko Bilboarekin, orduko Bilbo indar eta suste kemenarekin. Buka dezadan. Esku erakutsi ederra egin zigun sotaren gobernuak. Zoritxarrez jarraitutasunik itzan etzuena. Eta nik esango nuke gaur egun bizi ditugun hainbat eta hainbat erakunderen oinarria, erakunderen hasia hortxe dagoela, eta erakunde hoien sustengoa guk ere sor diogula, sotak, eta sotaren gobernuak guri eman ziguna horri eutzi egin behar diogula. Terminaré con unas palabras en castellano. Yo personalmente creo que con Sota y su gobierno hubo un antes, pero con Sota y su gobierno hay también un después. Un después que ya es, diría yo, irrepetible. Sota y su gobierno pusieron las bases para una cultura vasca, para una estructuración e institucionalización de la cultura vasca que creó todo un cúmulo, todo un tejido cultural y lingüístico del que todavía hoy nosotros estamos disfrutando. Creo que hay que agradecer a la Fundación el que se haya preocupado de estos 100 años, de celebrar estos 100 años, pero creo que nosotros, si algo hemos recibido de Sota en el ámbito del euskera y de la cultura vasca, además de esa decidida labor, de ese programa sociolingüístico, es también un compromiso. El mismo que tuvo Sota entonces, adaptado y adecuado a las circunstancias actuales, pero también un compromiso de fondo, un compromiso importante con el euskera y la cultura vasca. Ahora nos toca a nosotros hacer que esas instituciones funcionen, nos toca a nosotros institucionalizar y socializar el euskera y la cultura vasca. Tenemos, muchas veces se dice que los vascos no tenemos precedente, tenemos precedentes, sabemos que se hizo esa labor. Continuémosla. Ekin eta jarrai. Mila esker.